Alternatiba azokoaren erronka bikoitza da. Alde batetik, guain Europan zehar antolatzen ari diren alternatiben errisketarik bat gehiago izaitea. Mementukotz 54 edo iragan dira edo antolatzen ari dira eta 54 horietarik bat izaiteko. Dinamika zabal hori indartzen laguntzeko eta uztartze prozesu hortan laguntzeko. Eta mail globalaz aparte, tokiko mailan ere alternatiba bakoitzak helburu ditu bertan trantsizio ekologiko eta soziala bultzatzea. Eta orduan horregatik hautatu ditugu hemen alternatiba azokorako Hego Lapurdiri dagozkion tematika berezi batzuk. Adibidez klima eta itsasongurunea, hemen itsasondoan gaudela eta ikuspegi bat ematen digu zer izaten aldean gure etorkizuna ez badugu klima aldaketa murrizten. Ura elkartearekin ari gara lantzen, lan handia egin dute, hor bat ditugu gure elkartean dermatologoak eta direnak, eta espezialistak direnak, eta lan handia egin dugu bainatzeko uraren inguruan. Oartu gira kontrolatzen duztela bainatzeko ura horiek, baina bakarrik bi faktorea kontutan hartuz, eta beste faktorea handiz ez dituztela kontutan hartzen, eta oartu gira urak bainatzeko urak kutsatua direla. Eta uda honetan ez da erraiten, baina izan dira arazo handiak, larru arazo handiak. Hor ikusten den eta mustuka hori, horretan ikusten da badela pozoina handia bat dela, eta hori oso txarra dela osasunarentzat. Eta gure helburua da informazio jendeak, baita ere podere publikoak, egin dezaten zerbait seriosa, bainatzeko urak bereziki. Garbiak izan daitezen, albezen garbiak. Eta bertze tematikak hautatu ditugu garraioak eta urbanismoa, hirigintza eta etxegintza. Jendeak bizi dire lotizamendu edo pamioietan energia asko behar dutenak berotzeko, eraikitzeko ere etxe individualak. Eta askotan etxe inguru horietan ez dugu elikadurarik azten, bakarrik soropilak ezartzen ditugu. Eta sozialki ere isolatzen gaitu pixkat. Bidazi elkarte bat da eta bere filosofia oinarritzen da pixkat ekonomia alternatiboan, ekoizpen eta produktu ekologikoen konsumoan, energia berriztagarrietan, finantza etikoak, saiatzen gara pixkat arlo guzti horiek ukitzen. Badugu lokal bat, gure azoka, beran kokatua dena, eta bertan azokan bada produktu ekologikoak eta hurbilekoak lortzeko aukera. Orduan baditugu barazkiak, baditugu kontserbak, baditugu produktu idorrak, olioak. Alternatiban bultzatu nahi ditugu eredu desberdinak eta garraio kolektiboak bultzatu, orduan existitzen ez direnen kasuan alternatibak proposatu eta opzioak daudenean irakutsi nola hobeto erabili trena eta bizikleta eta biak kombinatu. Honek jasotzen duena, hemendik ateratzen dira, bero, oztu, eta hemen pin, prin. Hoi da horrek ematen du erritmoa. Orduan, ze erritmoa da ona? Pan, tanta luzia, Eta horrek ateratzen du, hau. Bidean baldin badauka belarra, zenda belarra, horrena ere aterako du, jakina. Hoi da kontua, eta hola daukagu. Baina hau ez da usuala normala, hau ez da patxarra normala, naturala. Hau da patxala, gehi, xarpota. Haupa. Erakusten dugu besta giroan eta alaitzu plantan ezartzen aldira alternatiba horiek eta klimaren arazoan, nahiz eta arazo larria izan,
ez gira larritzen eta ez dugu beldurraren mezurik botatzen, baizik eta mezu optimista bat, alternatibak existitzen direlako, mail guztietan, mail individualetik, mail sistemikoraino eta arlo guztietan. Gure hemengo alternatiba zokoaz aparte, bertze alternatiben erriska guztiekin indar bat izaitea eta pisu sozial bat izaitea, klimaren negoziazio, nazioarteko negoziazioetan, eta helduten urte bukaeran iraganen den COP21 gailurrerako, Parisen iraganen dena, alternatiba guztien artean dinamika bat sortu eta aldarrikatzea benetazko hitzarmen bat planeta mailan eta egiazko engaiamenduak hartuz.